Milagros, azken hilabeteetan, gizon batekin oheratzen da gauero. Hasieran lotxa ematen zion, orain harrituta dago. Atzo, bizkarra ukitzera ausartu zen, gizona lotan zegoen bitartean, eta hurbildu zitzaion, haren usaina hartzeko, nondik zetorren jakin nahi zuen. Ez daki ezer, hari buruz, ez daki noiz joango den ere. Seguro dago, egunen batean, gutxien espero duenean joango dela, inolako azalpenik eman gabe. Bueno, etorri zen bezalaxe. Gaur, bizkarra ikutu dio berriro, eta belarrira lasai egon. Ez dago inolako arazorik nirekin lo egiteko. Nahi bestikera zaitezke bertan. Esan dio. Hori esan dio uste duelako gizona triste eta galduta dagoela. Bakarrik dago gisajoa. Lehenengo aldiz bere bizitzan agian. Agian emaztea galdu du. Bai, emaztea galdu. Bai, baliteke. Hori izango da, seguru. Gregoriok, bere emazte gaixoaren eskua sentitu duenean, bizkarrean, eta entzun dionean belarrira esaten lasai egoteko, ez dagoela inolako arazorik berarekin lo egiteko, nahi beste gera daitekela bertan. Zirrara sentitu du begietan. Ez dakit nolatan maitatuko duen bere emazte maitagarri berri hau.